Antxikon azalduko eta eskupeloti. Antxinen eskupelotan ezen ikusten peloti, zera horma zuriek da pelota zuriek goten zen. Gaur egun hobeto ikusten da, horma berdi da pelota zuriek goten dut. Finaletako partidoko eta bitantura izaten diz, da partido normaletako 18 tantura. Hiru frontoin dauz, hau da trinketi, hau fronto normala hormari barik, hau fronto normala. Datako ketxoko bidizen gauzak diz, kola berdi, takue, despada trakula. Hau da pelota bat etxoko eri. Lagun pelotari ospetsuna. Pelotari ospetsuna ez, Abel Barriola, Aimar Leizola da, Asier Leizola, Rategi bigarrena, Titini bigarrena, Goni, Eubi da Bengoitza zigarrena. Nire pelotari da favorituena da Abel Barriola. Txapelketan irazten basu emoten dabe, txapela, kopi da batzutan lora. Nagatzaiari kopi bakarri. Da bikola lehoten gorria da urdina. Baina lorak emoten txuez, ondo jokatzen badabe. Rigo. Zuizen, guztu garatzen emotin, lori o kopie? Nire kopi. Kopi. Txapula. Zein uste gudatzen emotin? Lori, kopi, zein uste gudatzen emotin? Lori, kopi, txapela. Txapela. Nik, kopi da txapela. Bako zu txapeli? Nik ez? Eta koparik? Kopa bat bai. Bandu da huean. Hane barriko gara. Joane. Zorauko zuen txingolarik. Zorauko zuen txingolarik. Kampuen bai barruen ez. Zer nahi gara? Zelan eitzen da pelota bat? Pelota bat, bizulero, pelota saltain bat, gero arritxas, josi, da? Gairo, telipi ni gainetik. Telia? Hai, telia da, narrue ni gainetik. Bai. Bai. Segar hasi. Inoz da pelota partida bat ikusten. Bai. Da zurizu pelotari gustatzen txien. Txien? Ez landa. Goni. Zergatik? Zergatik? Getik aurra etzen dalako. Ez. Getik Goni. aurre horitzen. Zeigo? Zuzan ikusen irabaztia. Nik. Partidua. Zure, Irusari, Iru? Irusari esaten dizela, eta? Da dirurik ez da irabazten? Are bai. Are bai? Nortzu dira. Profesionalak irazten. Pentsado, lorak eta kapela eta... Zaztan eskultudak eta Zer nahi ara? Bai? barko bat. Ja, barko. Esan zidoko zela kopa bat, ekarri zu koparik. Bai. Mesedez, honetxarrena, bagoi ez,
Urringoa, Zuk iraz lana partidu diru guztien. Bai, guri ez. zuk banaka da binaka. Nik banaka da binaka. Bizutara, da zer guztatu gehiago zutati, banaka da binaka. Banaka. Zoraz? Ze urtetan sortu zen eskupelokin? Ze urtetan? Orain bostak. Baina zer da gaizan ba, non irabazitxako edo? Hau leok irabazitxako manu. Eta horrein, non irabazitxako? Aurten? Da hau bigez irabazitxako nabaz.